Palagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalean, ni Lasto Txapel naiz eta orain hortan joku berri bat agarkizuet. Kasu honetan Total Tank Simulator eta joku hau bada da Total Accurate Battle Simulator modukoa, baina pertsonek izan bergin tankea eta goaz apurtu bat drogatzera, baina ekin lehenengo nivelean. Batzuk eta horrelako gauzat eta guazen behik ustera nola funtzionatzen duan. Hemen apuetan musika egin asko gustatzen zait. Hala! Eta guazen ba berri horrengoa asko zuteren doka zenbakekin alderatuta zenbaki gaut ditu du berrio tankeak antinekin eta hala hala nahi kreu guazen ba artilleria ez den dira egiten eta
berriz ere galdu dugu. Modu berriro. Vale, kenduko ditugu hauek. Jarriko ditugu. Bazen orain. Egiten, dira. Zen, nahiko garrantzitza segundo ahora. Yeah, right. Aunque estoy medio y ahora ya un segundo. La gorra y aquí izatea y ahora
irabazi dula, hau da apur bat erakusteko nola funtzionatzen duten. Eta hurrengoan ikusiko gara, agur.